Nazio Batuen erakundea gobernu elkarte globala da. Haren zeregin nagusiak hauek dira. Nazioarteko zuzenbidea, ordenua, garapen ekonomiko eta soziala, eta giza eskubideak bermatzea eta elkarrekintza sustatzea. Nazio Batuen erakundea 1945ko urriaren 24an sortu zuten Kaliforniako San Frantziskon 51 naziok. Egun hartan, ara bildutako nazio gehienek, San Frantziskoko ituna, geroago Nazio Batuen gutuna, izenez ezagutuko zena, onartu zuten. Itun hori da, erakundearen sorkuntza agiria. Gaur egun, esan daiteke, nazioartean estatu gisa onarturiko guztiak direla Nazio Batuen erakundeko partaide. Nazio Batuen erakundearen logotipoak gure planeta bakearen olibondo adartxo artean erakusten du. Hori horrela da, bakea delako erakundearen helburu nagusia. Nazio Batuen ituneko hitzaurrean azaltzen dira erakundea sortzeko aldarrikatu ziren arrazoiak. Honako hauek dira. Gizateria gerratik babestea, gizakiaren oinarrizko eskubideetan konfiantza berrestea, justizia eta nazioarteko zuzenbidea mantendu ahal izateko baldintzak sortzea, gizartearen aurrerapena sustatzea. Nazio Batuen itunaren lehenengo kapituluan helburu zehatzak aipatzen dira. Segurtasuna eta bakea mundu osoan bermatzea, nazioen artean adiskidetasun harremanak garatzea, herritarrak hobeto bizi daitezen laguntza eskaintzea, helburu horiek lortzen nazioi laguntzea. Lehen Mundu Gerraren ostean, Frantziako, Hegoafrikako, Erresuma Batuko eta Amerikako Estatu Batuetako hainbat lagunek pentsatu zuten mundu mailako erakunde batek bakea berma zezakeela eta guda berri bat saihestu. Ideia horiek buruan, martxan jarri zuten ekimena eta gerora Nazioen Elkartea deituko zena sortu zuten. Elkarte hura 1919an sortu zen 57 nazioren eskutik. Baina askotan gertatzen den bezala, gauzak okertu egin ziren eta beste gerra bat lehertu zen, Bigarren Mundu Gerra. Gainera, elkarte bakezale hartako partaide batzuk alde egin zuten, gerrak iraun zuen bitartean. Gauzak horrela, komunikabideek eta hiritarrek politikoak estu hartu zituzten Txinako, Amerikako Estatu Batuetako, Erresuma Batuko eta Sobietar Errepublika Sozialisten Batasuneko ordezkariak elkarrekin eser zitetzen eta nazioarteko erakunde berri bat antolatzeko aukeraz hitz egin zezaten gerra amaitzean. Bilera haietatik bi ondorio nagusi azpimarra daitezke. 51 nazio bildu ziren Washingtonen 1945ko apirilean eta ekainean. Eta handik aurrerako nazioarteko erlazioen oinarriak jasotzen zituen ituna adostu zuten. Adostearen sinatze ekitaldia ekainaren 26an egin zen. Eta sinatze ekitaldiarekin abiatu zen Nazio Batuen erakundea izango zenaren egitura. Nazio Batuen erakundea erakunde autonomoa da, homogeneoa. Izan ere, estatuek osatzen dute erakundea. Eta hori dela eta, Nazio Batuen erakundearen ekimenak eta erabakiak
estatu horien esku daude. Hori guztia argi ikusten da, batez ere bakea, ekonomia eta nazioarteko politika gaietan. Nazio Batuen erakundearen barne egitura Fundazio Ituneko 7. atalean zehazten da. Bertan, esaten da, bere organo nagusiak honako hauek direla. Batzar Nagusia, organo nagusia da, eta erakundeko estatuen ordezkariek osatzen dute. Segurtasun Kontseilua, bakea eta segurtasuna bermatzeaz arduratzen da. Nazio Batuen erakundeko beste bulegoek ez bezala, erabakitzeko ahalmena dauka. Erabaki horiei ebazpen ere deitu ohi zaie. Ebazpenak aginduak dira erakundeko partaide guztientzat. Ekonomia eta Gizarte Kontseilua, ekonomia, gizarte eta kultura arloetan planeta osoko garapena eta elkarrekintza sustatzeaz arduratzen da. Administrazio Fidusidarioko batzordea, fideikomiso egoeran dauden lurraldeen administrazioa begiratzeaz arduratzen da. Lurralde haiek modu progresiboan gara daitezen, gobernu propioa izan bitartean edo independentzia lortu bitartean. Nazioarteko Justizia Auzitegia, Nazio Batuen erakundeko zuzenbide organo nagusia da, eta justizia egiteaz arduratzen da. La Hayan dauka egoitza, Herbeheretan. Nazio Batuen erakundeko idazkaritza organo administratiboa da, eta batzar nagusia osatzen duten nazioei, ekonomia eta gizarte kontseiluari, eta beste batzuei batzartzeko deia egiteaz arduratzen da. Idazkari burua batzar nagusietan hautatzen da. Karguaren izena hauxe da, Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusia. Bera da Nazio Batuen erakundeko ordezkari nagusia, eta bere agintaldia 5 urtez luzatzen da. Agintaldia amaitzean berriro izan daiteke hautatua. Nazio Batuen finantziazioa oro har partaide diren estatuek derrigorrez eman beharreko diruak bermatzen du. Erakundeko agentzia batzuk, baina borondatezko eskupekoak jaso ditzakete, dela estatu batzuengandik, dela erakundeetatik, dela enpresetatik eta abar. Barne funtzionamendurako Nazio Batuen erakundeak 6 hizkuntza ofizial erabiltzen ditu. Arabiarra, gaztelania, txinatarra, frantsesa, ingelera eta errusiarra. Egiten dituzten bilera eta agiri ofizial guztiak 6 hizkuntzetan ematen dira. Erakundearen egoitza nagusia New Yorken dago. Dena dela, munduko beste hainbat lurraldetan ere baditu beste hainbeste egoitza. Genevan, Montrealen, Nairobin, Txileko Santiagon edo Addis Abeban beste batzuen artean. Gai batek garrantzia berezia daukanean, batzar nagusiak nazioarteko konferentzia batera dei dezake atentzio osoa gai horretan zentratzeko eta ekimen bateratua ahalbidetuko duen akordioa adosteko. Esandakoaren adibide garbia da, 1982ko ekainaren 3-14 Rio de Janeiron ospatu zen Nazio Batuen konferentzia, ingurumenaz eta garapenaz. Ara bildutako 169 lurraldeek
Agenda 21 deiturikoa adostu zuten. Bilkura horietan, gobernuz kanpoko erakundeek ere aurkez ditzakete euren proposamenak, gobernuen proposamenekin batera. Arma kontrola eta desarmea. Nazio Batuen erakundeak hainbat bilkura gune antolatu ditu desarmeari buruzko gaiak zaintzeko eta entsegu nuklearrak, arma kimikoak eta suntxiketa masibokoak debekatzeko, legez kanpoko arma trafikoa ezabatzeko eta neurriak hartzeko, nazioarteko segurtasuna mantentzeko. Bakea. Nazio Batuen erakundeko bake indarrak, hain ezagunak diren kasko urdinak, erakundeko partaide diren estatuek jartzen dituzte. Kasko urdinak, gerra amaitu berria bizi duten lurraldeetara bidaltzen dira. Bake akordioa betearazteko eta gerlari arteko liskarren berriro hastea saihesteko. Giza eskubideak. Bigarren mundu gerrak eragindako sarraskia izan zen arrazoi nagusienetako bat Nazio Batuen erakundea sortzeko. Haren ondoren eta ondorioz eginiko bileretan ernatu zen 1948an argia ezagutuko zuen giza eskubideen aldarrikapen unibertsala. Ordutik ona, aldarrikapen hori erreferentzi gune eta oinarri bilakatu da, lurralde demokratikoen konstituzioak eta legeak idazterakoan. Giza laguntza. Nazio Batuen erakundeak beste erakunde batzuekin, Gurutze Gorriarekin esaterako, jana, urredangarria, babesa eta beste zerbitzu humanitario eskaintzen dizkie behar dituzten herritarrei. Dela gerraren ondorioak jasatzen ari direnei, dela hondamendi naturalen ondorioa bizi dutenei. Agentzia humanitario garrantzitsuenak honako hauek dira. Osasunaren munduko erakundea, Elikagaien mundu programa, Nazio Batuen erakundearen agentzia errefuxiatuentzat, SIDaren, tuberkulosiaren eta malariaren aurkako mundu fondoa,